Kaixo, bideo honetan efektu fotoelektrikoa azalduko dugu. Eta egon adi, selektibitatean ariketa hauek sartu egiten direlako eta selektibitaterako teoria galdera badelako. Zer gertatzen da hemen? Hasiera batean Hertzek egin zituen hainbat esperimentu eta ikusi zuen fotoelektroi izeneko partikula batzuk zeudela. Ez zekien oso argi zer zen, baina fotoelektroiak zeuden. Baina ezin zuen azaldu zer gertatzen zen. Lehen Hertzek, hainbat esperimentu egin ostean ikusi zuen, egiaztatu zuen, atari maiztasun badagoela, etortzen den argiak maiztasun minimo bat ez badauka ez da fotoelektroiek aterako, etortzen den argiaren intentsitatea eta sortzen den korronte elektrikoaren intentsitatea proportzionalak dira, eta badau balastatze potentzial bat, badau potentzial elektrostatiko bat, potentzial elektriko bat, bi safrauen artean jarri dezakeguna elektroiak balastatu ahal dituena. Baina ezin zuten azaldu, bale? Fizika klasikoa erabilita, ezin zan hori saldu. Eta zer gertatu zen, etorri zen Einstein eta Plancken ideia buruan eukita esan zuen. Argia, erradiazio badela, baina fotoi korronte bat dela. Ez dela uhin elektromagnetiko jarrai bat. Aurreko gaietan ikusi dugun moduan, bai? Uhin elektromagnetikoak ikusi genituen, argiaren gaia azaldu genuenean, eta horretan uhinaren teoria erabilita, edo uhinen teoria erabilita, saltzen genuen dana, bale? Baina hemen ikusi zuten, azaldu alzala gauza, fotoi korronte bat zela esanez. Eta horrek zer esan nahi du? Fotoi batek eragiten badu elektroi baten gainean, fotoi horrek energia bat ekarriko du. Plancken konstantea bider dakarren frekuentzia. Eta elektroi horrek interakzio horren ostean energia bat edukiko du. Vale. Energia hori nahikoa bada material horretatik ateratzeko, erausketa lana baino handiagoa bada lortu duen energia salto egingo du. Orduan, atari maiztasuna, lehen Hertzek ikusitako atari maiztasuna azalduta gelditzen da. Zer da atari maiztasuna? Etortzen den fotoiak eduki behar duen maiztasun minimoa elektroiak hartzen duen energia nahikoa izateko atomotik salto egiteko. Justo ematen badio energia hori bakarrik egiten du salto, bai? Neuk leku batean sartzeko 100 euro eman behar baditut eta bakarrik 100 euro baldin baditut sartu naiteke, ezin dezaket gauza handiagorik egin. Baina, soberan gelditzen bazaio energia, fotoiak ekartzen duen energia salto egiteko nahikoa baldin bada eta soberan baldin badau, salto egiten duenean korrika egiten du. Energia zinetiko bat edukiko du. Hortaz, fotoiak dakarren energiak material horretatik salto eginarazi eta energia zinetiko bat ematen dio. Hori da efektu fotoelektrikoa eta hori da ariketak egiterakoan erabiliko duguna, bai? Fotoiak ekartzen duen energia erausketa lana gehi energia zinetikoa izango da. Zer esan nahi du horrek? Fotoiak dakarren energia elektroiarekin egiten duenean interakzioa, elektroi horri ematen dio energia. Energia horrekin salto egiten du, materialetik ihes egiten du eta gero korrika egiten du. Energia zinetikoa, bale? Badau, maiztasun, atari maiztasun hori azalduta. Intentsitateen arteko proportzionaltasuna, bale? Fotoi elektroi interakzio batek ematen badio elektroiari energia nahikoa salto egiteko eta korrika egiteko, hortaz, intentsitate elektriko bat egiteko, fotoi asko baldin badatoz, intentsitatea baldin bada haundia, elektroi askok interakzionatuko dute fotoi askorekin. Orduan, elektroi asko edukiko ditugu korrika egiten, hortaz intentsitatea haundia izango da. Intentsitateen arteko proportzionaltasuna baita azalduta gelditzen da. Eta balastatze potentzial hori zer izan daiteke? Bueno, erraz. Geuk erabili dezakegu, ariketak egiteko edo efektu fotoelektrikoa azaltzeko erabili dezakegu azalpen hau, edo gogoratu eremu elektrostatikoa ikusi genuenean zer gertatzen zen karga bat bider potentzial bat geneukanean. Hori zer zen? Hori zen energia zinetikoan aldaketa. Sentitzen dut, eremu elektrostatikoa errepasatu behar duzue. Eremu elektrostatikoan esan genuen, karga bider potentzial diferentzia energia zinetikoa zela. Errepasatu eremu kontserbatorra dela, eremu elektrostatikoa eta nondik ateratzen da hau.
Así que, bi modu hauetan idatzi dezakegu efektu fotoelektrikoa azaltzen duen ekuazioa. Eta ariketak egiterakoan, kontuan eduki, egingo dugu ariketaren bat, ondo ulertzeko. Erabili behar dugula energia, Plancken konstantea bider frekuentzia izango dela, potentzia badela energia denbora unitateko, eta intentsitatea badela potentzia azalera unitateko. Vale? Eta gero, badakigu argiaren abiadura izango dela luzera bider frekuentzia. Hau ariketak egiterakoan azalduko dugu beto. Baina gure honeuki, efektu fotoelektrikoa. Argia fotoi korronte bat da, fotoi elektroi interakzio bat dagoenean elektroi horrek energia hartzen du eta salto egiten du eta sobera baldin badok energia egiten du korrika. Vale?